hilabete gaur egunera arte zer estatu den eta zein egoeretan dauden ez explikatuko den. Ez dakit zagoen dut ezuten dut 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 dago badirudi osko ekitaria dendatan, momentu honetan da iPhone-erako aplikazioa zeinek, bueno, explikatzeko beti eredu hori zeinak hartzen. Neska batek ezkontza bat dauka, azte dukara honetan, soineko bat dauka eta zapata batzuk behar ditu soinekoan ez. Orduan, bere soinekoari argazki bat ateratzen dio, dendatan era igotzen du, eta dendatan ez dauden dendak, bidali aldizkiote, ba, soinekoarekin ondo doazen zapata. La vez salió que justo hace más de más de ello para intentar acomodar los coditos es esa donde dan besala iPhone era co aplicación así era batear también aplicación pincha cena su línea neal móvil era co aplicación a veces la pincha pincha tuve nueve está era aquí para actuar de nueve de dos Android de dos iPhone era co sitia iPhone era co aplicación tuve nueve lo que era todo inversionado. Eta, bueno, horiek, ba, muga batzuk jarri dizkigu, ba, bi gauzekin batez ere, ez den dena aldetik an, iPhone-ik ez daukaten den da, baina ez izan ditugu, datamen barruan sartu, ezin dutelako erantzun. Eta erabiltzaileen aldetik an baita ere, ba, iPhone-ik ez daukaten erabiltzaileek ezin dute lanen gaude eta emitik hamabosto gehi egunetara pentsatzen dut web pertsioa gongo da ez, guztiok erabilean izango da zuze forma jutikat, HTML responsiben egongo denez baita ere dozen mugiko jutikan sartu izango gara. Eta, bueno, espero dugu, ba, momentu horretan, ba, horrein gaude dendak, donostik, batez ere donostiko denda dode sartuta, eta berrogei bat berkauzagu bertan. Eta espero dugu, dendako burua gehiago lortzea, eta erabiltzaile batetik amaita ere, dauzkaguna baino gehiago lortzea. Hori, gutxu gara gara, espero gurentu dela zertan. Hori, dendatarek nola funtzionatzen duen. Zeinala zurekin aurkitu gara. Horain arte. Bueno, zuk, ideia bat daukatzu, pentsatzen dezu, ba, aplikazio bat buruan daukatzu, pentsatzen dezu, erabiltzaileen txako eta kasunetan hiri bateko denden txako, ba, erabiltzaileak dela, eta martxan jartzen dezu. Bueno, lehenengo ideia daukatzu, eta ikusten dezu, ba, olako gauza bat egiteak ze kostu daukan, eta ze bat lan daukan atzetikan, eta erabakitzen dezu, ba, diseinatzaile eta eta programatzaileekin asoziatzea ateratzen duzu, eta lehenengo pausua eta garrantzitsuena da erabiltzaileek baliagarri ikustea. Erabiltzaileek ez baldin badute galderarik sartzen dendatanez, krik, krik, krik. Eta aplikazioa hor gelditzen da. Hor sortea auki dugu, eta ari esan egunean gutxienez galdera bat badago. Eta hori hona da, ikusi dugu, erabiltzailearen atletikan behar hori badagoela. Gure akatsik handiena izan zen atera betunean, guztea aplikazioa bere kabuz bizitzen ez. Orduan, erabiltzaileek galdera botatzen zuten, eta dendatanen zeuden dendek, ikusi genuen, entziotela kasua askorik ez. Hori bai entzizaten ziguten eta aplikazioan egoteko ados zeuden, baina erabiltzaileak atera bortatzen mandi bat zuen, basartzen ziren igual, hastean behin idorrela, garduan erabiltzaileak atera bortatzen zuen etikan, erantzunak jasotzen zuen arte, ba igual basartzen ziren bolsi egun, batzuetan ez zuten erantzunen jasotzen, zartuan, klaro, erabiltzaileak atera bortat du, baina ez baina badu ikusten erantzunik dagoen iku. Aplikazioa ez zailo intereseko egiten eta horko egiten da. Hor guk, egia esan, demora gehiagik atatu behin konturatzen hor guntzada bat eman behar geniola aplikazioari eta, bueno, ba, azkenengo hilabetetan dian edo
egiten duguna da, erabiltzaile batek galdera bat botatzen duen bakoitzean, gu joaten gara dendetara, ba, gauza bien bila, ez? Orduan, bueno, erabiltzaileak segituan jasotzen ditu, ba, proposamenak. Erabiltzaileantzako oso ondo, baina hori guretzako lan handia da, eta azkenean konturatzen zera, modu horretan aplikazioa ez dela sostenibla. Eta horren puntu horretan gaude, ikusi behar dugu, a ber, horren ematen ari geran bultzada horrekin, lortzen dugun, iristea puntu batera, hende, interes hartu eta gauzak sartzea, edo, bueno, segitzen baldin bat dugu horrela, ikusten baldin bat dugu ez dagoela benetako interes hori, ba, azkenean, ikusi behar dugu hau, azkenean, egentasun bat lortzeko lindako aplikazioa da. Modelo negozio modeloari buruz zitzegin, kobratzen dugu dendei, kobratzen dugu, amerilean, amar euro aplikazioan egoteko. Orduan hori, ez gara telefonika, osea, ez dugu nahi inorri euki aplikazio hartuan erabili gabe, eta badakigu hori horrela izango dela gainera, ez baldin badute ikusten interes bat, ez baldin badago interes bat beraien atletikan, ba, iraungo dute hilabete batzuk, baina itxiko da momentu bat, nago, ez. Eta puntu hortan, gaude, orain guretzako klabea da, emetekan ama guztegunera alteratzea bertxioa, ikusteko abertze, bueno, beste guelta bat eman dintzen joke egun, eta erabiltzaile eta den atletikan, ba, volumen handia gara dezakegun. Eta horrengo pausoak baita ere dira, ba, Donostitik atera eta beste hiri batzuetara ateratzea, baina, bueno, lehenengo ikusi nahi duguna da, hemen, niri asko gustatzen zaidan aplikazioen buruz da, oso gauza txiki batetikan, haundira izatera pentsatu da dagoela. Orduan, hemen Donosti funtzionatzen baldin badu, ba, bueno, egingo ditugu saiakerak beste beko batzuetara irekitzeko, baina ez dugu planteatu gauza bat, haunditikan hasi eta, bueno, alokitu baina. Gestio dut dut, bano. Eta hori, eta hori dut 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 dut. Rollo cool izango da, ala denda diosunean, denda da. Ez, ekropa denda dira. Eta Donostiarrak, zelote, markak eta hola edo... Ez, denda, kutenia denda lokalak. Ez daukagu, bueno, multinazional bat pertsa mandi mazik gute, esate mandi mazik gute interesatuta dagoela ez digu, ez ez esan. Baina gure idia, zeinan pentsatzen dugu, olako aplikazio bat, den da txikientzako eta pentsatu dagoela. Saiatu gera baita ere provintzira juten eta beste herri batzuetara juten eta den da batzuk badauzkagu, baina hori ikusten dugu azkenean volumena lortzea oso zaila. Badaukagu den da bat Zumaian, beste den da bat Tolosan, baina Donostian egun galdera bat edo bi galdera lortzen baldin baditugu, ba... Egunean? Bai, egunean. Esto zailagoa da. Ba, igual, hemendikan eta denbora batera, bai, lortzen baldin baditugu volumena handi bat eta mugimendua handi bat, igual, erdi txikitan ere funtzionatu bat, ezakien. Eta hor, logistikaren ardura dendak bere baitan hartzen du ez. Jendeak dendara joan beharko luke, erropa edo produktu horren bila. Bai. Ez dago logistikari tartean. Ez, badakigu eta hasieratik ikusi genuen gauza bat zen, aplikazio hori azkenean borobiltzeko beste azkenengo gauza bat falta zaiota da. Adibidez, erabiltzaile batek galdera botatzen du, dendak bere proposamena botatzen dio. Baina dendakoak ez daki erabiltzaile hori fundan dendara erostera, edo ez? Igual funda, igual ez, igual funda orduan galdera bota eta hilabete batera, eta hori falta zaio azkenean borobiltzeko, baina era simplean planteatu dugu aplikazioa, eta hori onkela egiteko, ba, ikusi dugu, osea, funtzionatzen baldin badu, eta galdera asko baldin badu, pentsatuko dugu zerbait azkenean. Ez que gero baki zure dendetan gertatzen ari dela, seguramente zut jakin duzu, jendea dendetara doa erropa frogatzera, eta gero interneten erosten du merkeago. Bai. Dendek e-businessarekin badaukatela talka bat, egun. Bai. Ezagit, horretan nabaritu duzuen edo... Norbaitek esan digu, bai, lan komertzialaren egunean, jende batzun aurkitu ditugu erabaki txita, interneteko edo zer gauza egitera. Eta horregatik handa, esan dute, beraien esperientzia dela, hori zuk esan dezuna.
egin dituzten gauzak eta saiak dituzten saiakerak balio izan dietela bakarrik ba erabiltzaileei ba beraien produktua junden dara beraien produktua probatu eta gero internetera jun eta pero marka exacto era erosteko bai baina bueno ya arrisku eta Inbertiz un galdera eta kogatien antzun diuzen txika bat, niri zu ideia honen jatzen zait, eta nire hori vertikalea edo ez, zu maia, probalean ez, publikatzeko edo. Bat duzu, no, funtzionatzen badikoa, zuela asuma, baina segundu nora zabatzeko. Hemen digan, Bilbora, eta Bilbo funtzionatzen bat madua, rentatuko dugu noia mantideara edo Barcelonara edo bion ditara jubilea. Ezagutu dut, Euskal Herretik kanpo, zena dut, izan dugu jartzenik, Euskal Herretik kanpo... Ez, atorren hemen, promozio batzeko erabili dugun bideoa kaka, zera genunean deskontu izan zen, deskontu izan zen, no? Eta bai bigenula, bilgotik kan, ba, erabiltzaileak izan ez, ah, ez duz etortzen zaten bilgora. Bai, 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 bai,